gaur Iruñan gaude, buelta datorrela probesten deialdi bat egin dugu gure ikurrak ateratzeko, ikurrinak eta Nafarroako banderak, Euskal Herria 7 lurraldeko herri bat dela esateko, erabaki nahi duen herria dela esateko, eta mugari gabeko herria dela ere esateko. Eta horretarako bildu gara gaur Iruñan, eta gero ere Lekunberrin etapa amaieran bertan izango gara, gure ikurrekin 7 lurraldeko herri honen erabakitzeko eskubidearen alde lan eginez.